azkenengo berroaldi zen, saiatu nahi, erretzen izenean, islatzen zelan ikusten dugun guk baso gintzen sektoria, eta zela gure gitzizan enfokea momentu enten dagoela espezialdaketan, espezietan oinarritzen dena, eta berez, seguraski alde batetik dago bakudaketa ereduan aldatu biharra, ez? Eta bestalde, saiatu gara aurkezten Tantai Baso Jabe Kooperatiban proiektua, guretzako ontsu momentu enten zentrala dana, eta frente ikiontzen nabe bai beste arazo bat, bai desarraigoagatik edo bai nora ezagatik, gure baso gintzen dabiltzenak edo baso jabiak ez dakiz ezarrein, eta proiektu honekin gure duna da kudaketa bateratu bat ikia, eta helburua izan daixen errenta bai ekonomiko eta ekologikoak lortzea. Uste zela modu hori lortzeko, eta hortak gaitzanean, eta espero dute jentzia interesatu izena. Miriam Arrizabalaga badioela naiz, baserritarra eta zehazki beratzezain ekologikoa itziarren. Gaurko hitzaldian, pixkat baserriko errelegua hartu genunetikan gure esperientzia eta baserrian jaio gineanetikan jasotako evoluzioa hitz egin dut. Aldi berian, orokorrian, sektorian, azterketa sakonegi egin gabe azkenengo urtietan egon dian aldaketak. Orokorrian, aldaketak edo gizarte aldaketa honek eragin duan errelebo falta eta hitz egin dut, gure inguruan nahiko orokortua dagoena, eta baiara desberdinetan zelako bideak hartzen dabiltzan arazo horri buelta ematen hasteko eta zelako martxa duten proiektu horiek izan dira nire ardatzak. Gaur unak landa garapenaz solasterak etorri naiz, arlan gonbidatu nautarakoz, Baztango bi esperientziari buruz mintzatzera inxuxen. Alde batetik, arras bastan, tokiko garapenerako estrategiari buruz, eta bertzaretik herrien ustutzeari buruz, herriguneen ustutzeari buruz, abiatu dugun bastan hobetzen hiri jarduketa planari buruz. Batetik, jarduera ekonomikoa sustatuz eta bertzaletik herritarrendako bizitegia bultzatuz, bizitegiaren eskuratzea bultzatuz, tokiko komunitatea indartzeko helburua duen ekimen bikoitza